Nacho, Ertzaintzak, gure osoko hiru gazte, Urtsi Martinez, Jon Tellechea eta Irantxu Jaldebere eta Indautxuko beste gazte bat, Aitor Fernandez, atxilotu zituen. Jada denak behinbeineko askatasunean badaude ere, pasada martxoaren 29ko greba orokorrean Ertzaintzari eraso egitea, desordena publikoak eragitea eta istiloetan parte hartzea egotzi diete. Urtsi, Jon eta Irantxu gazte ezagunak dira gura osoan, hainbat eremutan duten implikazioagatik. Jai batzordea, gazte asanblada, bai eta gure herriarentzat beste sistema sozioekonomiko baten alde lan egiteagatik. Eta gurekin elkarlanean aritu ziren grebaren prestaketan noski. Gure kidei leporatzen dizkieten akusazioen aurrean gure irakurketa argia da. Muntai pulizeal baten aurrean gaude. Iruñan ikusi dugun bezala, atxiloketa eta akusazio mediatikoak besterik ez dira, inolako frogarik gabe burutuak. Agerikoa da, ez direla desordenak edo erasoak zigortzen ari, baizik eta beste eredu sozioekonomiko baten aldeko borroka eta konpromesu. Kolpe represibo honek, beste batzuk bezala, desaktibazioa du helburu. Langile eta herri mugimenduak murrizketa, erreforma, erreskate, eremu guztietan pairatzen ari garen erasoaren kontrako erantzunaren desaktibazioa alegia. Ezin dugu herri honetako gazteriaren etengabeko kriminalizazioa onartu. Badakite herri honen etorkizuna direla eta euren konpromesoarekin beharrezkoa den aldaketa sozialaren motorea izango diren beldur dira. Desmobilizazioa, beldurtzea, arreta desbideratzea bilatzen dute. Herri oso bat sistema honen kontra dutela ikusi dutela, baina ez dute lortuko. Errepresio ororen gainetik, ozen esan nahi dugu, egunero lapurtzen ari diguten etorkizunaren aldeko borrokan, lanean jarraitzeko gure konpromesua berresten dugula. Eta gure kide diren Urtsi, Jon, Irantxu eta Aitorrekin egingo dugula. Muntai polizialik ez, errepresiorik ez, beste politika sozioekonomiko orain.